Ongi etorriak osasuntsu eta pozikeko beste programa batera. Gaurkoan autoestima eta norberarekiko maitasunari buruz hitz egingo dugu. Eta horretarako Irati Ruiz medikua dena dugu gurekin platoan. Kaixo Irati. Kaixo Itxaso. Gaurkoan, norberarekiko maitasuna dela gauza bat pixkatola abstraktua eta autoestimari buruz hitz egingo dugu. Ez gara psikologoak, zu anestesista zara, baina nik uste igual prest gaudela, ez? Hau honi pixka bat erantzuteko. Azkenean, sare askotan edo leku askotan ze fomentatzen da norberarekiko maitasuna, ez? Eta esaten da, gu gure burua maitez badugu, nor maiteko ohitu, ez? Edo horregatik oso garrantzitsua da gure gorputza zaintzea, norberarekiko maitasuna, hori batez ere ariketa fisikoa mantentzea gure burua ongi ikusteko eta ere osasungarria delako, ez? Eta osasungarria diren habituak mantentzea. Elikagai aldetik, pisua ere ongi mantentzen saiatu, eta azkenean ongi bagaude, ez bakarrik fisikoki, mentalki ere, oso garrantzitsua da mentalki hori antsietatea murriztea eta eroso sentitzea, ez? Azkenean. Eta horrek egiten du, gure ongizatea bermatu. Gero baita ere autozaintza, ez? Asko hitz egiten den kontzeptu bat da, ez? Batzutan zaintzaren kontzeptua kosaren zaigu, eta gehien bat autozaintza denean, ez? Adibidez, medikuntza aldetik edo, ez? Hasten da baita ere hori zaintzetik, hori estresa kontrolatzetik, ez? Lanaren karga murriztearekin, jaten dugun gauzetatik ere hasten da autozaintza, ez? Hori da, oso garrantzitsua da, hori, jaten ditugun elikagaitatik hastea edo egiten dugun ariketa fisikotik. Ze azkenean, ez baldin baditugu oso habito osasungarriak erabiltzen ez baditugu oso habito osasungarriak, azkenean ez dugu gure burua zaintzen eta medikuntza arloan, eta beste arlo askotan ere, fomentatzen dena hori da. Nik uste geroz eta kultura gehiago dagoela autozaintzaren inguruan, ez? Adibidez, sare sozialetan, telebistan, fomentatzen da habito osasungarriak eramatera. Eta horrekin azkenean, gure burua zaintzera animatzen gaituzte, ez? Eta horrek ere laguntzen du. Gero baita ere psikologoaren figura edo, sozialki ere askoz ere onartuagoa eta naturalagoa da gaur egun, ez? Igual, duela zenbait urte, txoro batek bakarrik erabiltzen zuen psikologoa, ez? Bai, egia esan, lehen nik uste psikologora joatea bazeukala estigma asko, ez? Eta azkenean, hau badagoa psikologora, ez? Eta guk badaukagun laguntza bat eta gure ongizatea sustatzen eta bermatzen duen figura bat, ez? Eta oso garrantzitsua da mentalki osasuntsu mantentzea. Gero baita ere, hori, psikologikoki garrantzitsua da, ezagik oso perfekzionista diren pertsonendako, hori, ez, lorpenak ere ospatzea, ez, eta ez bakarrik igual enfokatzea gaizki egiten ditugun gauza horietan, ez? Ze batzutan azten zaigu, ez? Azkenean, gure bizitzan jarri behar ditugunak badira helburu realistak, ez? Eta helburu horiek gutxinaka betetzen joan. Eta ez ditugu oso helburu idealizatuak egin behar, ze azkenean hori lortzea oso zaila da. Eta behin helburu horiek lortzen bagoazela, gure burua ere hobe sentituko da, ez? Helburu realista horiekin, gero ere hori, helburu realista horiek behin jarriak, ospatu behar ditugu helburu horiek lortu ditugula. Claro, oso helburu handia jartzen bali baditugu, ez ditugu inoiz lortuko eta beti pentsatuko dugu ez dela llegatzen, ez? Baina garrantzitsua da ez, atzera begiratzen eta esatea, egin dut bidea, ez? Lortu ditut gauzak Eta ere oso garrantzitsua da gure ingurua eta sare sozial ona edukitzea, azken finean horrek ere laguntzen gaituelako, gu gehiago maitatzen eta gu hobe sentiarazten. Batzutan baita ere, gara ez, oso potentea gurekin, oso zorrotzak, batzutan inguru positibo eta ez dakit polita maitekorra daukagunean, ikusten gaituzte ez, eta animatzen gaituzte eta ez dakit ondorea botatzen zigute ez. Eta oso modan dago pertsona bitamina ez,
figura hori, eta bai, garrantzitsua da, hori, jende positiboaz, jende positiboa inguruan edukitzea, ze horrek azkenean gu hobe sentiarazten gaitu, eta osasuntsuago mantentzen dugu behintzat gure burmuina. Mila esker Irati, egin dugu errepaso bat. Bai, egingo dugu ala, azkenean gure ingurua zaindu eta jende jatorrarekin eta elkartu, gero baita ere elikadurarik eta fisiko ere kontuan hartu, psikologare gara joan behar baldin badugu, eta, pixkete realistagoak izan guregan, positiboak, eta baita ere ospatu, baita ere bizitza ospatu behar da, eta niri garrantzia batzutan ez bakarifikatzen ez, eta horreko esan behar ez, gauza txikiak ere ospatuko ditut. Hori da. Orduan bai egin gara. Hori da. Mila esker Irati eta hurrengoan arte. Ez horregatik itxasa. Superelikagaiak edo elikagai nutrientez beteak dira eta osasunaren prebentzioan funtsezko rola jokatzen dute. Elikagai hauek ohiko elikagai batzukin alderatuta nutriente eta antioxidatzaile ugari dituzte eta horrek hainbat onura ekartzen du. Osasunaren defentsa hobetzen dute. Superelikagaiak hala nola berde lehorrak, frutak, fruitu lehorrak, haziak eta arrainak antioxidatzaileak, vitaminak eta mineralak eskaintzen dituzte. Gorputza babesten duten eta gaixotasun kronikoak prebenitzen laguntzen duten elikagaiak. Hidratatzea eta esteen funtzionamendua hobetzen dute, elikagai hauek zuntza eta ur eduki handiak dituzte, eta horrek digestioa erraisten du eta esteen osasuna zaintzen laguntzen du. Inflamazioa murrizten dute. Superelikagai batzuk, hala nola, kurkumak antiinflamatorioa naturalak dira, eta horrek giltzurrunetako edo artikulazioetako mina eta onaz eta tensioa murrizten laguntzen du. Adibidez, naranja, frambuesa, eskarola edo antioxidatzaile aberatsak dituen kalea, superelikagai arruntak dira eta horiek eguneroko elikagai plangintza batean sartzea lagungarri izan daiteke osasunaren prebentzioan. Superelikagaiak eguneroko elikadura ohituretan txertatzea funtsezkoa da osasuna babesteko eta gaixotasunak prebenitzeko. Oraingoan elikadura osasuntsua eta aurrekontu txikien arteko erronkaz hitz egin behar dut. Jende askok uste du osasuntsu jatea garestia dela, baina egia da antolaketa apur batekin elikadura orekatu bat lortu daitekeela diru gutxiarekin ere. Zergatik zein elikagai dira osasuntsuak eta merkeak? Osasuntsu jateko ez da produktu exotikorik edo biogarestirik hartu behar. Hona hemen eguneroko elikagai merke eta osasuntsu batzuk. Alde batetik lekaleak ditugu, dilistak, txitxirioak, babarrunak eta bar. Hauek proteina, zuntza eta energia ematen dute. Bertzalde, zereal integralak, arroza, pasta integrala, oloa eta bar. Barazkiak eta fruta sasoikoa, beti merkeagoak eta elikagarriagoak dira. Bertzalde, arrautza, proteina oso ematen digute, merkea eta askotarikoa delarik. Patata eta aza familiako barazkiak merkeen artean daude eta oso elikagarriak dira. Nola planifika daitezke aste osoko otorduak diru gutxiarekin? Giltza da aurretik planifikatzea eta alferrikako erosketak saihestea. Alde batetik, asteko menu simple bat idatzi behar dugu. Otordu nagusiak aurrez pentsaturik izanik gutxiago gastatzen da. Oinarritu menuak lekaletan, barazkietan eta arrautzetan egiten. Soberakinak aprobetxatu. Gaurko barazki salda, biharko purea izan daiteke. Erosketak egiteko joan zerrendarekin eta ez erosi improvisatuz. Kontuan izan, merkataritza gune handiez gain herriko azokak ere aukera ona direla. Zein trikimailu erabili daitezke aurrekontua gainditu gabe osasuntsu jateko? Hona hemen trikimailu praktiko batzuk. Sasoiko eta tokiko produktuak aukeratu behar ditugu, merkeagoak dira eta hobeto konserbatzen dira.
Egun batean sukaldatu hainbat egunerako, denbora aurreztu eta janari alferrik ez galtzeko. Etxeko jaki sinpleak prestatu, adibidez, barazki tortilla, dilista gisatua edo iasko sopa bezala. Janari prozesatuak saihestu, garestiagoak dira eta kalitate gutxiago dute. Elikagai merkeak kombinatu osagai elikagarriekin, adibidez, arroz integrala dilistekin eta zenarioekin. Hau otordu oso bat izaten alda. Pulak, txinap edo dominada egiteko, askotan arazoa da ezin dugula gure pisua altxatu. Eta orduan badaude, era asko laguntzako edo arinago egiteko eriketa hau. Normalen abitzen dira gomak. Niri segit asko gustatzen, ze normalean gehien kostatzen dena da ateratzea pisuarekin postura honetatik, erabat zuzenean dagoenean besoa. Eta gomak egiten duena da asko lagundu hemen eta gero oso gutxi lagundu bukaerako partean. Modu bat indarraren aplikazioa kudeatzeko da TRX-ekin edo anilekin lagunduta. Torren egingo duguna jarri altura batean, non bekaldean gaudenean besoak erabat zuzen daudela, jarri ditugu hankak erabat gurutzatuta edo nahi baduzu horrela, baina ni ustut horrela indarra gutxiago egiten dela, eta hemendik egingo dugu indarraia hasi egiten hemendik, eta ezin badut igo, orduan indarra egingo dut pizka bat hankekin, baina ni txango naiz esango dudana ze indarra egingo dudan besoekin eta zer hankekin. Orduan, ni nahi baul egitan landu ondo besoak, egin gute indarra oso gutxi besoekin, eta aldudan guztiena, indarra gutxi hankekin eta aldudan guztia besoekin. Onera, heldu arte. Eta gero, kontrolatu jitxiera ere. Ondo indezak dela honeaino eta hemen jazin dugu gehiago, bueno, pues orain hanketako indarra pizkata beliko dut, igotzeko honeaino. Edo adibidez, egin dezaket, bi ondo eginak horrela, normal, bi, baina igual ja hirugarrena, igual ezin dut. Orduan geratzen ez hemen eta ja, hankak ipini eta pizka bat lagunduta. Eta jarraitu dezaket lan egiten hemendikan. Ongi ikusi bagara eta ariketa ondo egingo bagenu, ariketa besekin handituko dugu. Berriz ere ipurdia gora, hankak luzatu, lepoa edo kusinarekin edo gure eskuekin luzatu eta besekin ariketa egingo dugu. Orduan, goian jarrita, eskapulen erretrakzioa eta protrakzioa egingo dugu. Gora. Eta bera. Horrela, 5 edo 6 aldiz. Ere, eskuak edo besoak irekitzen landuko dugu gure gorputza. Beti gogoratu lepoa. 5 eta 6 aldiz. Eta irekitzen ere eta gure postura edo autopostura mantentzen. 5 eta 6 aldiz. Arnasketak sudurretik hartzen eta ahotik botatzen. Gogoratu ariketa hau bukatzeko, albo batera botako garela. Eta hemen momentutxo bat mantendu gaitezkela. Kontutan hartu behar dugu malgutasuna pentsatzeko eskala honetan gorenetakoa dela, ez? Ez da bakarrik ezagutzen dudana, baizik sortzeko gaitasun hori hor egon behar du erabakitzeko, hau da. Eta gaitasun kognitibo asko eman behar dira aldi berean hori lortzeko, eta horrek ere eragina izango du gure memorian, gure kontzentrazioan, gure prozesatzeko abiaduran, gauza horietan guztietan, eta horrek zer eragingo du? Bueno, gure
funtzio esekutiboak deitzen direnak, egitekoak ja, arrakasta askoz ere handiagoa izango dugula, adibidez ikasketetan, lanean edo harremanetan. Malgutasuna ez da bakarrik ulertu behar, baizik landu egin behar den zerbait da, eta entrenatu egin behar den zerbait, eta horretarako, erabiltzen alditugu joku desberdinak, erabiltzen alditugu harremanak ikusteko besteek zer egiten duten eta zer hartzen aldudan toki batetik edo bestetik, lanean ikusten aldut beste ereduak ikusiz, beste lantoki edo postuetan nola egiten duten ikusiz, eta landuz azkenean horra heltzen gara, malgutasuna lortzeko pentsamenduaren elementu asko eman behar dira batera. Eta, entrenamendu kontu bat besterik ez da. Bainu lasaigarriaz hitz egiten dugunean, bi elementu eduki behar ditugu kontutan batez ere, ura eta beroa. Bi elementu hauek elkarrekin, eragin zuzena daukate gure gorputzean, zergatik gure muskuluak lasaitzen direlako, zirkulazioa hobetzen delako, bihotz taupadak polikiago doaz, eta barrez, inkluso gure sistema immunologikoa hobetzen da, zergatik gure toksinak eta kanporatzen direlako. Psikologiaren aldetik zer esango genuke, zein eragin dauka gure sistema? Dauka gure nervio sisteman eragin zuzena dauka, sistema autonomoa zer egiten du? Esan ditugune gauza hauek gertatu ahal izateko, berotasun horrek eta urarekiko kontaktu horrek eragiten duena da gure sistema parasimpatikoa berriro agertzen da, hemen tartean, aktibatzen da, lasaitzen gara, eta orduan esan ditugun gauza horiek guztiak gertatuko dira, eta lasaiago aterako gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.